Hemendik aurrera, lan berrietan, zuk zer egin behar duzu, gaur bertan ospitalea joango zara? Hau da nire lana. Berregia dan, gaur bertan joaten nahizen ospitalera. Ez, bigarrena da, orduan ez dio batek kaso egiten, gaixua. Bigarrena denez, iaz diozula kasurik egiten esate duzu, baina jendeak zuri kasu handia egin dizu orain, eta gure ohiko berandu baino lehen saioan bageunde, nik galdetuko nizuke noski, jasan behar edo, ailegatu zaizun presio pertsonal politiko horri buruz, eta? Gaina da, nire bizitzatik eta nire naizenetik hain urrun dagoen zerbait, kostatzen zaitela asko horri buruz hitzeitea. Baina asko. Enuen pentsatu hasiera batean, eta gero eraman deten bezala, baina da nire, gaizki pasatzen dut nik buruz hitz egiten, ia esango dizut. Baina ni berdina naiz. Como semper, estás como semper. Hori zuk editatu ez ikusi. Txistetxoa atea zait eta listo, ya está. Egin diate gehiagotan. Joa, gaina ez geha, hasta originala. Dios. Esan ni oso lotxati izan naiz beti, eta nire bizitza, lanerako nahiko, eta bizitzarako ez dezu imaginatzen zenbat. Eta da pixkat oso urrun gelditzen zaiten zerbait, eta eraberean oso gertu eta gertuegi, eta nola gainera askotan sentitu naiz oso golpeatuta bestela, ez? Edo gainera jendeari ze importaz, esanet, nola nazten dan, ez? Ja, baina jendeak ez gehiago nahi du. Eukitzea. Baina kuriosoa da gaur egun. Baina hortik ere elikatzen geha, ez da txaskarri ez denak, gero konturatzen zea jendea ez dala azkenean baloratzen dugula oso baju. Gero konturatzen zea denborarekin jendea ez dala hain. Ni sorpresa handiak eman ditut, sorpresa onak hartu ditut. Ez dala hain superficiala, hain azalekoa. Ez, eta pixkat areago pentsa dezakela, ez? Nik momentu hortan konturatu nintzen, zer merezi duen pena, eta zer ez. Eta zertan benetan gelditu behar eta zeinekin benetan hitz egiten, eta zeinekin, eske berdin du, honek kontatzen dioten ez du inoiz ez ulertuko. Eta ez dutena ulertzen da, bi pertsona gauza batzutan. Diferente dainak, baina edozein, bikote bezala. Pasak gu publikoa gera, eta gainera bata politikoa, eta bestea aktoreza. Diferentzia hori da, horrek sortzen du... Ezin dute ulertu nola bi pertsonak ulertzen garan oso ondo beste 1000 gauzetan. Eta garrantzitsuagotan gainera. Askoz ere garrantzitsuagotan. Baina, bueno, jazta. Baina morroa ez da bakarrik personala, da politikoa baita ere. Gu gatozen legutik, herri hontan. Bera da politikoa, ez? Eta jende asko, baina, bai, entzun ditut batzuk, esatet, ninago, ez dakit, otxoak, otxo batzuk hildituzte Bizkai aldean, azken otxo familia, badirudi, Karrantzan, hori gertatu da, eta ni olako gauzetan, nire gauzetan beti sartzen naiz. Twitterren eta niretzat hori bai da garrantzitsua, ez? Eta jende askok, orduan gaizki irutuko zaizu ere, bai, Pepe Kasturian egin duen. Noski, hori da, ez? Azkenean dena nazten dela, erabatera, zitzezula, ostras. Baina, bada galdera zilegia baita ere nork bere buruari galdetzea. Posible da, posizio ideologiko antagonikoetan, ez dut esaten zuenak antagonikoak direnik, baina, ez, ariketa bezala, posizio ideologiko antagonikoetan dabiltzan, ez, dauden bi pertsonen arteko harreman era berean hain garrantzitsua, ez da. Baina eske politika da gauza bat, eta gero daude balore edo gauza garrantzitsuagoak niretzako. Horren gaineti daudenak. Eta gero, ez dakit, niri izutzen hau egia esan, jendeari hainbeste izutzea, bi pertsona, ideologikoki hasiera batean iskaturrun daudenak edo, pentsatzea ezin dutela ulertu. Eske hori oso grabea da, eta hola gaude, denak gaude.
igual pixka gehiago Baina empatizatuko hausnarketa bagenu. interesgarria da, berez, personalizatu gabe, ez esatea, olakoa da, onako zagarria hauek ditu eta Borjak beste hauek. Eta gero dago Baina respetua. hausnarketa interesgarria da, uste. Bai, ez dakit. Bai, zoritxarrez gatozen iragan traumatiko batetik bagatozelako, horregatik, bestela ez. Hori da, Bestela ez arazoa. genuke ez da pentsatuko Pisu ere, handia hortan, daukagu. hori da, bai. Baina gero dago errespetua, gero dago jendea, daude partidu politikoa eta gero daude pertsonak, ez? Ulertzen zaituztenako beto, okerro, eta hortan nik uste nik errespetatzen dut asko. Borja, ze berak ere ni errespetatzen hau asko. Eta gauza askotan ulertzen gara, beste batzutan hitz egiten dugu, iristen gara toki komunetara, beste batzutan ez, baina errespetua handiz beti. Eta gogoarekin gainera ulertzeko, ez? Orduan, baina berekin edo edozeinekin, nire bizitzan ez daukat arazo hori. Eta beste arazo asko dauzkat. Baina, bai gustatzen zait, ulertzea eta ulertzea bakoitzak edukazioa ere oso garrantzitsua dela. Eta bakoitzak bizi duena... Interesgarria da. Barbara, zu, ez dakit, Magun Borjak bazuela ideia bat euskarari buruz. Bazuela ideia jakin bat ez dakiz zeri buruz. Eta zurekin dagoenez geroztik, agian moldatu du, garatu du, zeukan ideia, puntu bateraino aldatu zaio, eta abar. Hori, ne ustez, interesgarria da. Ba, orduan, ona da. Zein aldean, ziz, agian zuk ere bazenukan ideia bat... Mira, prejuizio asko dauzkagu. Asko, izugarri gehiegi. Prejuizio asko dauzkagu, eta gero konturatzen za gauzak ez diala. Ez diala, igual hola. Eta igual gauza asko, bai. Baina Borjak, justo Borjak, prejuizio gutxigi dauzka. Oso gutxi dauzka, oso. Eta bai dago beti irikia gainea, nerekin behintzat ez. Eta oso ondo ulertzen gara, jazta. Baietz, mesedez. Jazta. Baina bai, kuriosoa izan da, eta ni bai larritu nintzen denborarekin, esan, nun bizigera, nola bizigera, benetan hain ezinezkoa iruditzeko, ez? Edo amodioaren gainetik, ideologi politikoa izan... Nire, barkatu baino nien naiz hor, nire nagor. Romeo eta Julieta, hori da, gai eternala, ez? Artean eta zorguntzan eta antzerkian. Baina nila pasadete. Familia desberdineko. Berdintxu, bai, azkenen bestea, horre politika izango zan tartean da, berdintxu. Ez dakit. Enun inoiz imaginatzen. Shakespeare jaunak, bosten urte berandu hau haindi jaten ematen digu, jarki gaude, bai. Ez dakit. Baina zein behar nun, a ber. Zein behar genuen. Zedez. Zein behar genuen. Nor gara gu, zer gara gu. Ba ez, jendea... Ba, orduan, nor gara gu olakorik esateko, hori da intromisio ikaragarria zuen bizitza. Baina egon da, bai, egon da. Egon da, intromisio horraino alegatu da? Izugarria. Hasiera batean, bai. Baina ez ezagunen partez, Ezagunak ez, ezagunak oso ondo ezautzen daute, eta oso ondo ezautzen dute Borja, eta oso ondo ez. Eta ez ezagun asko ere ez, baina beste parte handi bat, bai, aprobetxatu du. Alde batetik eta bestetik, Bai. Bai, gauza oso kuriosoekin gaina, bai, gertatu zego, orduan, bire, jaitze egiten dut normal, leheno ez nuke ontaz itzengo baino. Eta alde batetik, esaten, nola jarriko diozue, Francisco Javier de los Santos? Eta berari, ze jarriko diozue Garikoitz edo olako izen bat, ez da esatezu, ostras, hor daude, Oaindik hor da. Ba, bira, jarriko diot gustatzen zaiten izena. Baina olakoak entzun behar, Baina gian horren ondorioz, presion horren ondorioz, horregatik ez duzu orain artera baki, ez? Ez dut uste hori izan da, nik. Gaur egunia, bueno, ez da hori izan. Iker Francisco, bilatu. Mikel Garikoitz Francisco de todos los santos. Nire bira ze arazo ikusteitun jendiak, Ya está, pasada.